ia. Ondartarra akabo ba. Baina natura etxen dugu berba. Neure buru zirkunferentzisa baten barrun ikusten dut. Barai, honek funtzionateko arre edo iso inbirdotena. Espezializa egin bina biharrin. Azken baten bizitzi barai prozesu bat dala. Pentsaten dut, zona de konforten nazela. Zuk ze pentsatezu? Neure buru zirkunferentzia baten barrun ikusten dut. Barai, honek funtzionateko arre edo iso inbirdotena eta espezializa egin binazela biharrin. Bizitzi, prozesu bat dana eta hori dana. Azken baten, pentsaten dut, ni konfort zonan nazela. Baraie, bakatu ustazu baina. Intentatu nolik barraitxia, aldotena gitxien erotexen ero, baina... Zuk, ze pentsatezu? Ba, pentsatzen dute, datorren astin landuko bela ugan xaue, bai.